Mugikortasun elektrikoa hemen dago, oraina eta etorkizuna da. Ikerketa guztien arabera, geratzeko etorri da, eta gazkunde esponentziala izango du datozen urteetan. Zergatik? Jasangarritasunagatik. Gure osasunagatik. Ingurumenagatik. Ekonomiagatik. Eta, egia esateko, ez dagoelako beste aukerarik. Hau begara. Ibilgailu elektrikoen erabiltzaileen elkartea, mugikortasun elektrikoarekin erlazionatutako zalantza guztiak era objektiboan eta inpartzialean argitzeko. Badakigu galdera asko daudela, hauek adibidez. Ibilgailuen autonomia. Eskuratzearen kostuak. Dauden diru laguntzak eta nola lortu. Karga puntuen erabilgarritasuna. Zalantza guztiak argitzeko nahikoa da elkarteko kide egitea. Doan da? Dagoeneko bost mila bazkide baino gehiago gara elkarrekin pausoak ematen. Eta gure aurre ikuspena datozen urteetan milioi bat da iristea da. Hau ben erabiltzaileentzat eta erabiltzaileen alde ari garen erabiltzaileak gara. Pertsonatik pertsonara, aurrez aurre, era objektiboan eta impartzialean. Kerik gabe, aurrera apen handiak norbera aldatzetik hasten dira. Orain zuk erabakiko duzu noiz egin bat berrikuntza honekin. Hau bi, horre, eteknizen babesarekin.